Adreiluzkoak dira kaletik ikusten ditugun etxeak, baina badira adreiluarekin inoiz eraikiko ez diren beste etxe mota batzuk ere. Ametsez, iraganez edota nostalgiaz sortu diren horiek. Nerea Harrien idazleak etxeari buruzko gogoeta bat dakar gaur Donostian aurkeztu duen Etxegabetuak liburuan. Etxegabetuak bada hausnarketa bat etxeari buruz, ez? Badago adreiluzkoa den etxe bat, baina badago beste etxe bat babesa ematen diguna, igual adreilua baino gehiago, eta etxe hori ez dago adreiluz osatua, dago ametsez, iraganaz, zerbait abstraktuz osatua, ez? Nostalgiaz, liburu hontan asko azaltzen dana. Liburu hontan adreiluzko etxea kenduko diete, baina saiatuko dira beste etxe hori eraikitzen, ez? Eta bestalde, etxegabetuetan kontatzen da pixkat pandemian bizi izan dugun egoera kontraesankorrak, helduak eraiki ditugun lubakiak nola neskatila batek bere begiradarekin apurtzen dituen. Abia puntua da pixkat batzuk etxeratu zituzten momentuan, adibidez Libe eta bere amatxo etxegabetu zituzten, batzuk etxean sartu eta beste batzuk etxetik atera. Lehenengo kontrasana hortik hasten da, ez? Hori izango da abia puntua, baina gero narrazioak joango da ertz asko. Ertz asko hartzen, egitura poliedrikoagoa eta lubaki horiek nolabait ezabatuko dira Liberen begiradan, ez? Eta bidaiaren amaieran bera ez du pentsatuko bera birusa bezalakoa dena, ez? Birusari ere etxea kentzen diogu eskua garbitzean, ez? Hori da birusa hiltzeko modua. Eta bera ere etxegabetua denez birusaren aldean posizionatzen da hasiera batean, baina amaieran bestelako ikuspegia izango du, 3 bider hasten den 12 urteko neskatila baten ikuspegia, latza, baina era berean gozo eta esti ez kontatua.